Nire lehenengo gomendioa, aitak musika desberdina izan duela, ez? Eta erakutsi digula txikitatik, eta horietako bat da hau, ez? Para vencer a Cristiano y su Guardia Nacional hay que meterse al rodeo. Esa era patada, Sara Kosamala, horreteko indarra, total. Niretzat mundua ikusten laguntzen dizun think tank bat izan da, ez? Oro har Negu Gorriak eta zehazki Fermin Muguruza, ez? Berari esker erreferentzia mordo bat ikasi ditugula, ikasi ditugu poeten izenak, filmak, izan da eskola bat, ez? Eta izan da zentzu askotan eduki ez dugun unibertsitateak bete duen toki bat, ez? Nire ustez da, erregimenak ez zuela behar hori ospatu, sarkozismoaren... Edoi Etxarte idazlea, itzultzailea eta ikerlaria da. Hainbat edabidetako kolaboratzailea ere bada. Iritzi emailea. Lekuetan euskaraz hitz egiten da, ez. Bere azken lana Wagner konpositorearen inguruko saiakera liburua izan da. Horrez gain Iruñeko Katakrak liburu dendako bultzatzaileetako bat da. Eta han eman digu bere kultur gomendioen berri. Oda Katakrak, Iruñeko kale nagusian. Orain 4 urte terdi hasi ginen, 10-15 bat lagun. Liburuaren aldetik landu nahi zen gai guztiak ukitzen dituen liburu denda bat, inolako errenuntziari gabe, ez? Narratiba sail landu batekin, haur literatura eta komiki sail alik eta potentenekin, baina baita ere poesia, zinea, antropologia, filosofia. Orain urte terdi hasi ziren liburuak argitaratzen. 15-20 bat izenburu izango dituzte kalean ikasturtea bukatzerako. Hoietatik 12 erdi euskaraz. Argitaratu berri dugu Leslie Feinbergen novela ezaguna, Marimutil handi baten blusa. Bertan kontatzen da pasio handiarekin ze bizitza gogorra izan duten langile klaseko marimutil horiek estatu batuetan, ez? Edoi Etxartek badu erreferentziak non lortu. Liburu hoien guztien artean bere egile kuttunen lanak irakurtzea proposatu digu. Oso desordenatua naiz. Orduan, agian momentu honetan eduki ditzakete 30 liburu hasita. Zorionez, gehienak saiakera dira. Eta, azpimarratzen noan, ez, eta esango nuke ez naizela galtzen, ez. Ez nekien oso ongi zein hautatu, eta azkenean Hannah Arendten liburua hautatu dut. Liburu guztien artean, honek funtziona dezakelako, sarrera ongisa. Hannah Arendt, alemaniar jatorriko judua, estatu batuetan erbesteratu zen nazismotik iesean. 20. mendeko pentsalari politiko erreferentea da. Hannah Arendtengan gustatzen zaidan kontuetako bat da, oso atsegina dela irakurlearekin. Gauzak oso erraz uzten dizkizula. Eta agian hitz egiten ari da Greziako movida batzoi buruz, baina ulertuko dituzu. Beste egile alemaniar bat, Bertolt Brecht, joan den mendeak utzi digun antzerkigile esanguratsua. Seguraski izango da gaztelaniaz eta hegoaldean gehien irakurri den Bertolt Brechten liburua. Liburu hau zentsuratu argitaratu zen, eta zentsuratu zen bezala argitaratzen jarraitzen dute, beraz falta dira bertso mordo bat. Itzulpenarekin bertso asko ez dira ulertzen. Jatorrizkoan oso gardena dira eta ordea irakurtzen dituzu hemen eta uler ditzakezu oso bestelako gauzak eta horietako igual ezagunena euskal irakurlarentzat izan daiteke Gaberako aterpea, ez? Negu Gorriak taldeari izena ematen dion hori. Badakizu, tipo majoa dagola, ez aterpea ematen duena, ez? Baina ezin duzu ulertu hori dela karitatearen kontrako testu bat, ez? Fikziozko pertsonaia bat? Gustatuko litzaidak izatea Enemy at the Gates filmeko Vasily Zaitsev. Zein musika taldetako kide izango zinateke? Hombre, ez dakit, Berlingo Orkestra Sinfonioko edo zein, ez dakit, triangelua jotzen duena edo.
irakurri duzun azken liburua? Azken liburua, izan dira Karl Marxen poemak, bere gaztetako poemak. Mito erotiko bat? Segurazki Modiglianik marraztu zuen edozein emakume, ez dakit. Musikareto bat? Berlingo Konzerthaus, bai. Bueno, beste gomendioa Camarón de la Islaren antologia bat, 2 kasete, aurkitu ez ditudanak, bila ibili gara, aita eta biok. Bai daukadala gogoan, oso gauza bizarro bat bezala, ez? Aurki dezakezu berdin funkia, aurkitzen dituzu abesteko oso muturreko moduak, haurtzaroan, ez? Eta granate horretan lagundu gintuen kasete horietako bat, ez? Proust explique beaucoup pour mon goût. 300 pages pour nous faire comprendre que Tutur encule Tatave. Bueno, aukeratu dut Logan Anyways, kontatzen duela bikote heterosexual baten maitasun historio bat, baina momentu batean gizonak erabakitzen du sexu aldatu nahi duela. Laurence, t'es gay, t'es gay. C'est pas la fête du monde, t'es gay. Ok, Fred, c'est pas que j'aime les hommes. C'est que je suis pas fait pour en être un et c'est différent. Bueno, muturrera eramanda dago, baina zer gerta daiteken bikotea bezalako harreman batean, batean bietako bat aldaketa pertsonale radikal bat egiten hasten baldin bada, ez? C'est une révolte.